Eguerdion. Ongi etorriak, gurekin otoitzaldi hontan parte hartu nahi izan duzuen guztiok. Ongi etorri beroa. Gizabizitzak baditu ohartzeko eta aztertzeko une bereziak. Une horietan berritzen eta berriztatzen gera. Une esangurasoak dira, jaia sortzen dutenak. Hala gertatzen da fede bizitzan. Ospaketa da fedearen egiazkotasuna agertzen den unea. Fedea ez da gure egitz eta bakarrik adierazten batez ere, gertaera historikoen ospaketetan agertzen da. Ospatzen denean adierazten da jainkoaren doairik handiena zein edo nor den. Bere seme Jesus dela, doairik handiena adierazi nahi dugu guk gure otoitzaldi honekin. Festa ospatu nahi dugu gaur. Ziur bai gaude gure beharra asetzeko guretzat ogia ugaltzen ari delak Jesus. Kanta dezagun zutik jarri eta. Igandean du sortarazia, jauzenukoak argia. Igandean du maitez egina, munduko lehen eguna. Denok batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Igandean du Kristo kasia, biztu beharren bizia. Zuei bakez zuekin nago, munduak mundu dira unio. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren bakea, bizia eta maitasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, aitak maite gaituela jakinik, eskatezagun barkazioa, jodezagun jaunaren erruki maitalera. Jesus jauna, zuzara biztidunen ogia, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, doainan neurri gabe ugaltzen duzuna. Cristo erruki. Cristo erruki. Jesus jauna, maitasuna biziarazten diguzuna. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean.
Maitza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izone. Jesucristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Maitza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izone. Zu bakarrik santua Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Maitza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izone. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zugan usteon dutenen babesa zarena, zugabe ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakutsi ezaguzu zure erruki handia. Zu gidari eta erakusle zaitugula, zuhurtasunez balia gaitezen lurreko gauzez, eta oraintxedanik betiko ondasunei itxatxirik bizi gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eliseoren historian, ogia ugaltzen eta banatzen agertzen da profeta. Horrela agertu nahi da jainkoaren mezulariaren ahalmena. Profetaren ahalmena handiak jainkoa gana begira jarri nahi zituen bere entzuleak. Hala esango digu erregeen liburuak. El hombre no vive en plenitud, sino con el sustento de las dos partes, el material y el espiritual. Escuchemos del libro de los Reyes. Erregeak bigarren liburutik. Egun haietan, Baal Salixako gizon bat etorri zen. Eliseori, jainkoaren gizonari, lehen fruituak ekarriz. 20 garagarro pil eta gari berria bere sakutoan. Eliseok esan zuen, eman jendeari jan dezan. Morroiak erantzun zion, zer da hau ordea 100 gizonentzat. Baina Eliseok berriro, eman jendeari jan dezan, hau baitio jaunak, jango dute eta soberakinak izango dira. Banatu zuen beraz morroiak ogia jendearen artean, jan zuten eta soberakinak gelditu ziren, jaunak esan bezala. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. jaunak eskuan du zabaltzen, bizidun denak dira setzen. Denok, jaunak eskuan
Sorpresa izatela jauna, zure sorkari guztiek, bedeinka zeure federunek, aipa bezate zure erregetza ospetsua, mintzabite zure ahalmena. Jaunak eskua du zabaltzen, bizi dutena irasertzen. Zuri begira daude denak zain, eta zuk ematen diezu jaten beren garaia. Zabaltzen du zeure eskua, eta bizidun oro ongi naiz duzu asetzen. Jaunak eskua du zabaltzen, bizi dutena irasertzen. Gu baino handiagoa den jainkoa bat onartzeak duintasuna kentzen omen dio gizonari. Hala esan ohi da askotan, gutxietsi egiten omen du. Edo aita beraren inguruan biltzen gaitu bere maitasuna erakusteko. Aceptar a Dios como único Padre y Señor es la mejor garantía de que entre los hombres haya fraternidad y ninguno pretenda ser Señor de los demás, dirá San Pablo a los Efesios. San Paulo apostoluak Efesioarrei egindako gutunetik. Senideok, nik jaunagandik preso nagoen honek, eskatzen dizuet bizi zaiteztela hartu duzuen bokazioari dagokionez. Izan beti apal, hotzan eta jasankor, elkar maitekiro eramanez. Zaila zaitezte espirituak sortzen duen batasunari eusten, bakearen lokarriz. Bat bakarra da gorputza, eta bat bakarra espiritua. Jainkoak egin dizuen deiari dagokion itxaropena ere, bat bakarra den bezala. Bat bakarra da jauna, bat bakarra sinesmena, bat bakarra bataioa. Bat bakarra, guztien jainkoa eta aita, guztien gainetik dagoena, guztien bidez ari dena eta guztiengan bizi dena. Jaunak esana, Zerratzuri jauna. Gizakiaren aldeko jokaerak eta askapen ezaugarriak ikustean, ulertzen du jendeak etorri beharreko profeta Jesus zela. Askapen egintzak eginda gero, garaipen eta triunfalismo tentazio guztiak jokaera okerra dira. Errege egiteko etorri zitzaizkiola oharturik ihes egin zuen Jesusek. Apaltasuna beti da sinesgarri. Jesusek erakutsiko digu evangelioan ongi egitea eta apaltasuna nola lotzen diran elkarrekin. Presta gaitezen Jesusen jokaera ikusteko, zutik eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Aleluia.
gurean. Jainkoak ikustaldia egin dio bere herriari. Jesucristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aldi hartan, Galileako edo Tiberiadezko itsasoaz bestaldera joan zen Jesus, jendetza handia zuen ondotik. Ikusten baizuten nolako mirariak egiten zituen gaixoetan. Jesus orduan mendira igo zen, eta han zegoen eserita bere ikasleekin. Handik laster zen Paskoa, judutarren jaia. Jesusek orduan begiak jaso eta ondoren zetorkion hainbesteko jendetza ikusi zuenean, honela esan zion Feliperi. Nondik erosiko dugu guzti horiek jateko hainbat ogi. Zirikatzearen ari zen, berak baizekien zerrek. Felipek erantzun zion, 200 denarioren ogiak ez lirateke nahiko bakoitzak apur bat izan dezan. Ikasleetako bat, Andres, Simon Pedroren anaia, honela mintzatu zen ordua. Bada hemen 5 garagarro pil eta 2 arrai dituen mutiko bat. Baina zer da hori horrenbesterentzat? Jesusek orduan, esaiozue jendeari eser daitezela lurrean. Belarre ederra zen leku hartan. Eseri ziren eta gizonezko gutxak 5.000 bat baziren. Jesusek hartu zituen ogiak, egin zuen esker honezko otoitza eta eseritakoen artean banatu zituen. Eta berdin arraiak ere, bakoitzak nahi zuen guztia. Aser zirenean honela esan zien bere ikasleei. Bil itzazue gelditu diren hondarrak, ezer galez dadin. Eta 12 saski bete zituzten. 5 garagardo opil haiek jan ondoren gelditutako hondarrekin. Jendeak orduan halako ezaugarria egin zuela ikusitakoan honela esan zioen. Hau da benetan mundura etortzekoa zen profeta. Jesusek orduan errege egiteko etorriko zitzaizkiola oharturik
ies egin zuen berriro mendira, berak bakarrik. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, Alleluia, Alleluia, Kristau senideok. Aurreko igandeetan esan zitzaigunez, Jesusek apostoluak berri ona eta gaixoak sendatzela bidali zituen. Bueltakoan ikasleak berekin hartu eta atseden hartzera eramana izan zituen, baina jendea bere bila nora zihoakion ikusiz, ardiak hartzainak gabe bezala esaten du evangelioak, erruki izan omen zuen. Hor geratu ginen joan den igandean. Liturgiak orain arte Markosi jarraitu dio, igandez igande, eta datozen igande hauetan, Markosi atseden emanez, Joanen evangeliotik heltzen dio. Eta gaurkoa, Joanen evangeliotik hartua da. Entzun dugunez, mendira joanak ziren Jesus eta bere ikasleak. Baina jendeak jarraitu egin zion haraino. Eta Jesusek egoera ikusirik jendeari jaten emateko eskatzen die apostoluei. Hauek argi ikusten dute ezinezkoa dela jendetzaren gozea, asetzea daukaten gutxiarekin. Eta Jesusek apostoluek duten apurrekin jendetzaren gozea asetzerainoko mirari zeinu guztiz berezia egiten du. Eta jendeak Jesus indarrez errege egin nahi duenez leku bakar batira joaten da. Hori da evangelioan laburbilduta entzun duguna. Jesusek Joanen evangelioan egiten dituen zeinuek, guk miraria ditzen diegu, milagroak, esanai existentzialare badute, ez bakarrik esanai materiala. Ogia ugaritu egin zuela, ez hori bakarrik ogi materiala. Jendetzaren gozea, janari gozea zen, baina ez dira horregatik bakarrik joan Jesusen atzetik. Ikusi dute lehenago Jesusek eskintzen diena beste inork eman ezin diena dela. Gaixoak sendatu ditu, etxitakoak adoretu, ilunpearen erdian argi izpia ere sortu du, deabruen menpe daudenak, barroko lotura horien menpe daudenak askatu egin ditu, bai, Jesus nunbait ez da beste kesaltzaile horietako bat bezalakoa. Baina han, dauden lekuan, herritik kanpo, mendian, inor bizi ez den leku hartan, eta hainbeste ibili onderen, gozea sentitu dute. Jesusek bakarrik ematen du jaten, eta hori ikasleek ezin dute egin ez da nahita ere, daukaten gutxiarekin. Guk daukagu, gizon emakumeek, guk dauzkagun goze horiek asetzeko enkargua. Eman jaten. Eta alegintzen gara, bai,
hemendik eta handik jaten, edaten, bilatzen, baina ezin dugu ase, ez baitaukagu gose horiek asetzeko jakia. Hainbat izen hartzen dute gure goseek eta mundu honek dauzkan goseak gure existentzian. Izen asko. Bakoitzak bereak dakizki. Sentidu beharra, gose materiala, justizia, errukia, tabar, barkamena. Eta bizitzan zehar nola ase bilatu ondoren, agian orain, Jesusen gana joateko ordua iritsi zaigu, sendatzeko, garbitzeko, asetzeko, ez baitugu topatzen behar duguna. Eta ez baitaukagu besteek behar duena emateko. Eta harrengana joan gaitezke eta bizitzan gertatutako guztiari esker ikasitako humiltasunez aurkeztu Jesusen gana esanez, ase gaitzazu jauna. Eta hartzen dugun gutxi horrekin bestei emanez. Orain bigarren momentua. Aseak, sendatuak, osatuak, askatuak sentitzen garenean, Jesus gure bizitzan sumatzen dugunean, Jesusi begiratu eta bera dela gure gosegarria asetzeko duen janaria aitortu ondoren, tentaldi berezi bat sordak iguke. Eta ez da makala. Jesus gure munduaren errege egitea, gure beharrei erantzutera behartzea, gure bizitzan, familian, herrian, kulturan dauden beharrei Jesus makurtzea, gure kalkuluetan Jesus sartzea. Jesus errege bihurtu, baina gure erara. Benetan, ikusi eta nabaritu dugunean gure bizitzetan duen eragina, Jesusek, bera bihur dezakegu gure gabezien konpontzaile. Era askotara egiten dugu hau, nahi gabe, borondatea honenean. Izan leike politikan, izan leike etikan, moralean, asunto sozialetan, edo neure barruko beharrei erantzuteko, bake bila, ekilibrio bila, edo kanpotik sortzen zaizkigun edo egiten dizkiguten galderak erantzuteko, baita modu espiritualean ere, tentazio hori bada, eta ez txikia, Jesus geure beharretara makurtzera. Hori bai, errege izanez. Baina berak ez du nahi guk bera lotzea, gure eskemetan sartzea. Ez da gure desiorik hoberenengatik ere. Gure tentazioa Jesus erabilgarri bihurtzea da. Horregatik doa bakardadera, azkenean. Eta horrela bakarrik joango gara ikasten nolakoa den Jesusek dakarren salbazioa. Salbazio fisikoa, morala, espirituala bada ere, ez gure eskemei erantzunez. Ezin bai dezakegu Jesusen eta Jainkoaren askatasuna erabili geure naira. Guri dagokiguna, berak eskaintzen diguna onartu eta horregatik eskerrak ematea. Eta Jesus izaten uztea, Jainkoaren asmoen arabera.
Eta horretatik beste jaten ematea. Guk daukagu gutxiarekin, jainkoak mirariak egin bai dezake. Bigai evangelioaren argitan. Ze dira nire goseak, nire beharrak, eta nire ingurukoenak? Zeintzu dira gizarte honek bizi dituen barne goseak? Denetarek egongo da. Ogi eta lanerako materiala dudik ez. Pertsona izateko gutxieneko duintasun beharra. Bizi zentzu falta ere bada. Osasuna ere beharrezkoa da, fisikoa eta morala eta soziala. Jainkoaren ganako egarria ere bada, asko azaltzen ez bada ere. Lehenengo begira da. Jesusek guri esaten digu, bere distipuluoi emaiezue jaten. Eta guk daukagun apurra jarriz, berak egin dezake miraria. Jan dezagun guk lehen bizi, Jesusek dakarren ogi horretatik. Eukaristiera gatoz, bera bihurtzen zaigu jaki. Bestei emateko. Eta daukagun apurra, jainkoaren eskuetan jarri, eta berak egingo ditu behar diren berariak. Zutiturik egin dezagun fedea aitortzen. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzarak. Amen. Fede berean elkarturik eta espiritu berak eraginik, jaso ditzagun gizon emakumeen kezkak eta beharrak, eta jo dezagun guztion aitaren gana. Gure ondo izan entzun jauna. Gure ondo izan entzun jauna. Elizak jainkoaren maitasunaren notizia hotsegin dezan, Jesusek bezala bizi ogia banatuz. Eska dezaiogun jaunari, Gure ondo izan entzun jauna. Munduko herrien artean solidaritatezko harremanak indartu daitezen, herri behartzuenak izan ditzagun gogoan.
Eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Era batera edo bestera, erietxeetan, kartzeletan, gure bideetan sufritzen ari diren guztien alde. Esperantzaren eta adorearen ogia ugari izan dezaten. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Elkarte hau osatzen degunok, ogi zaseak izan geran ez gero, besteen beharrei begira bizitzen ikas dezagun. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Entzun aita ona, fede beroz egin dizkizugun eskariok. Ase itzatzu gure beharrak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bihotza lasai gozo, ez beldur ez izu, jauna bidean honez, zuk gara matzazu. Gure bide zailetan, onbete zarazu, eroriko bagina, asoko gaituzu. Bidea luzea da, bihotza ezinez, gogoa egarritan, esperantza minez. Zu gurekin bazatoz, gehtzeure eraginez, aurrera joan gaitezke, zaitasunen gainez.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu kauna, zure esku zabaletik hartuta ekarri dizkitzugun eskaintzak. Egizu, misterio santu hauek, zure graziaren indar eragileaz, santu egin dezatela oraingo gure bizitza, eta gidagaitzatela betiko zorionera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaka dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zeure semea gure salbatzaile bidaltzeraino maite izan baituzu mundua. Pekatuan izan ezik beste guztietan gure antzeko egin duzu. Zure semeagan maite zenuena gugan ere maitatzeko. Ark, zure esaneko izanik eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasunak. Horregatik guk ere, hain geru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, segurrak ederi gauza, zure bizia, Osana, zeruko jendea, bede kantua, jaunaren izenean, galdorrena. Osana, zeruko jendea. Santua zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek. Zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazuen eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazuen, eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Nire
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztia zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza osatzen dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko esperantzan joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere. Harritzatzu danak zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruela zarela, santu izan berriz zure izena, etorren izure reinoa, egin berriz zure naia, zeruak bezala atera gaitzatzu gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zeure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregentza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesus jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uste dizuet, neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure naia den bezala, emaiozu elizari, bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaio zuen bakea elkar. Jangoikoaren bildotza, zuken zen duzu
mondoko pekatua. Erroki jauna, Jagoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. erroki jauna, Jagoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. emaiguzu akea. Ona, hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jesus maitea zen, azken afaria, bera eman nahi dik, ardo dago gira, guretzat zenari, hiltzeko aurrean, Aitakuna zeukan, bihotza batean. Denok, gortu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagona. Apostolueri minez esan die, ni gaur salduan naiz, biharriko naude, aitaren ganako, denbora zaiz bete. Ona izen bat, zaituztenan maite. Gortu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagona. Egin dezagun otoitz. Eukaristiako sakramentu hau hartu dugu jauna. Eta zure semearen ekaldi piztueren betiko oroigarri. Berak neurrigabeko maitasunez eman digun doainau, izan dakibula salbamenerako. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jesusen ogi ugalketa ospatzen du kristauak behin eta berriz. Eukaristia da bizitzako bidean ez ahultzeko eta aitzeko
jainkoak ugaltzen duen ogia. Ogi horrekin indartu dugu gure itxaropena. Ez ezagula inoiz ere ahaztu, jainkoaren onginaiak ez duela azkenik. Nahi duzuen arte beste bat arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espiritu barekin. bedinka zaitzatela jainkoa alguztitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen.